Kaixo, Gumai Alinjortu eta zidi gara eta gure proiektuaren aurkezpen egingo dugu. Proiektu egiteko baldintza dugu eta bar genituen. Bat, zapata kaixoaten tamaina izan behar zuen. Bi, puntu atar batean iraginda tramankrueren atala mugitza gustatuko litzaguke. Eta hiru, egurrezko egiten bagenuen politagoa geratuko zela iruditzen zitzaigun. Proiektu egiteko erabilitu materialak hau ezitaina. Egurra, kartoia, pintura, kola eta otorlojoa. Lehenengo saioan egurraiako harriaren forma emanaz moztu genuen. Bigarren saioan kartoia moztu genuen eguzkiaren forma emanaz eta mekanismoa egiten hasi ginen. Hirugarren saioan mekanismoa egiten bukatu genuen eta laugarren saioan atergozka pintatu genituen. Gure proiektu egiteko ez dugu zailtasun handirik izan, baina egunen batean pintura okatu zitzaigun eta ezin izan genuen proiektua pintatu. Oinarriak 30 zentimetro ditu zabaleran eta 40 zentimetro luzeran. Aiako harriak 20 zentimetro zabaleran eta 10 zentimetro luzeran, eta eguzkiak 5 zentimetro zabaleran eta 5 zentimetro luzeran. Hau dena azaldu eta gara gure proiektuaren azalduko du. Oso erresa da erabiltzen. Makilo honi buelta eman eta eguzkia aldera eta gaztera mugitzen da. Oso erresa da.